Ikusi-ikusian lagun bat lurrian, ez du erantzuten bera ikutzian, helduengan jo laguntza eskian, gogoratu, bat bira deitu, ambulantzian zain zer egin behar da, kokotxa gorata bekokia bera, tripa begiratu, arnasa hartzen du, ez larritu, ondoan gelditu, arnasketa badu, gorputza biratu, mingainak ez dezan, bidea trabatu, tarnasten ez badu, ozenkia ditu susperketan, lagunduko dugu, ta horretarako lurrean kokatu, ahoz gora jarri, eskuak prestatu, bularren arteko puntua finkatu, ta ezaztu, besoak zuzendu, indarra eginez erritmoa zaindu, ambulantzian zain horrela jarraitu, garrantzitsuena zer den gogoratu, elkar zainduz, bizitzak luzatu.